Kaixo guztioi, kaixo zinea.eus atariko lankidei, eskerrik asko, gonbitea egitegatik, guztiokin elkarbanatzeko, Gariza Filmsen daukagun egoera, koronavirusaren garai honetan. Egoera badakizue, ikusentzunezkoetan gabiltzan guztiontzat oso larria dela, baina zorionez harrapatu gaitu Nora filmearen azken fasean, postprodukzio fasean. Nora filma izango da nire bigarren film luzea, zuzendari eta gidoilari bezala, eta, aldatu egin dira erritmoak, aldatu egin dira lan egiteko moduak, baina gutxinaka filmea aurrera doa. Eta zentzu horretan pozik gaude, uste dugulako momenturen batean maitu ahalko dugula, baina adibidez musika grabatzeko oraindik ezin dugu, ez daukagu aukerarik, edo eta azkenengo soinu nahasketak egiteko, edo kolorea estudioan egiteko aukerarik ere ez daukagu, baina, itxaropentsu gaude, datozen hilabeteetan berriro egin ahalko ditugula, bertan bera geratu diren lan horiek. Eta bitartean bagabiltza planak egiten, dosierrak bidaltzen, falta zaigun finantzazioa lortzeko, egin dugu ere bai pelikularen kartela, oso polita da eta oso gogotsu gaude zuekin elkarbanatzeko. Filmearen lehenengo feedbackak jasotzen ari gara, eta horrek ere oso zoriontsu egiten gaitu. Hasi dira esaten oso aktuazio onak ikusiko dituzuela pelikulan, oso erraz ikusten den pelikula bat dela, eta polita garai hauetarako, jorratzen dituen gaiengatik. Orduan hori, zoriontsu, itxaropentsu, harrapatu gaitu koronavirusak, ez da erraza izan, hasierako asteetako egoera horri buelta ematea, baina ez daukagu besterik, eta horregatik, ez zaigu lan egitea besterik geratzen, ondo amaitzea duela urte batzuk hasitako lana, eta, bideotxo honen bitartez, eskatzea, pelikula estreinatzen danean, zuen laguntza, bertan egoteko, beharko zaituztegulako, zine aretoetan, edo ez dakigun non, baina, irtengo gara, eta hemendik besarka handi bat euskal industrian ikusentzunezkoetan lanean ari zareten guztioi, teknikariei, geldi zaudeten guztioi, edo langabe geratu zareten hoi, egoera larria delako, eta, itxaropena mantentzea eta lan egitea besterik ez zaigu geratzen, horregatik besarka handi bat, Nora pelikularen izenean, nire izenean eta ekoiztetxearen izenean guztioi.